Kontseiluak antolaturiko Euskaraz bizi nahi dut film laburren lehiaketaren sariak banatu zituzten pasaden larun batean, bisaietan, amater eta profesional mailan, eta gaurkoan gurera ekarri ditugu Zurralako butaka saiora, batetikan Kontseilu idazkari nagusia, Paul Biloa, eta bestetikan irabazletako bat, semeak, film laburraren egilea, hain justu, Iker Azkoitia. Kaixo, ongi etorri biei. Kaixo. Iker, zurekin hasiko gara, zeren saritu izateak, bueno, bauka privilegioa, nola baitz. Esan zenuen, sari banaketan, egun bakarrean grabaturiko film laburra dela. Gidoia idazten aldiz, denbora berdina pasa zenuen edo gehiago? Ez pixkar gehiago. Aste baten zehar antolatu nuen nire buruan, eta gero Hipnos Filmseko nire lantaldearekin ekoizpen etxe txiki bat da. Eta David Ramiro Roedarekin baita ere elkartu, bueno, banatu nuen pixka bat ideiak, berari komentatu nizkion lehenengo bertsioak, eta berak baita ere lagundu zidan pixka bat kontseilua ematen. Zure hitzetan ze kontatzen du film labur honek, gehiegi esan gabe, zeren segidan ikusiko dugu, baina aurrerapen moduan? Ba, sustraiak galtzeko beldurra, eta azken finean nola amodioak eta ezberdinentasunen gainetik beti amodioa ero positibismoa irabazten duela, azken finean. Ea, gerora ikusterakoan sentsazio bera duzuen, zeren benetan lain zaindua da. Zer moduz, molatu zara, kortua zuk zeu zuzendu, eta gainera, aktore lanak egiteko? Bueno, ja, erabat ohituta nago pixkat. Aktore bezala nire aukerak sortzeko, sartu nintzen gidoilari izatera, zuzendaria izateko, eta baita ere muntaketak egiteko, eta ja, pixkat ohitura hartzen hasi naiz. Eta, bueno, ondo sentitzen naiz, pixkat batzutan grabatzeko momentutan, burua nahaspiatzen duzu pixkat, zeren ez dago denborarik, argia juten da, eta orduan hasten zara beste gauza batzutan pentsatzen, hor momentua bizitzeko gaitasuna pixkat galtzen duzu, ez? Zera bat, baina, bueno, ohitzen hasi naiz. Nola dara mazu, kamera aurrean zaude, gero batzean, gero aurrean, gero batzean, perspektiba diferente bat da, baina nola lotzen dituzu biak? Ba, ez dakit nola egiten duan. Burua bitan sartitzen dut eta alde guztietan egoten saiatzen naiz. Hori eta baita ere Roman Reyes aktorea, baita ere zuzendaria da eta berarekin grabatu genuen, bera da beste aktore protagonista eta bere laguntzarekin baita ere. Ez komentatzen pixkat jugada, ez? Bueno, zenbat demora dakagu, botako dugu kontraplano hau ala, ez? Eta erabaki azkarrak hartzen ditugu pixkat instintuarekin eta hor botatzen dugu. Aldera zaila, non zaude erosoago, aurrean edo atzean? Aurrean, beti. Aurrean. Atzean, batzutan, konfiantza asko egite behar dut lantaldearekin, teknikoarekin. Zeren batzutan, klaro, ni zuzendari ez naiz. Azten hasi naiz pixka bat, baina ez da nire profesioa, nire karrera, orduan, pixka sentitzen naiz, hor sartzen nahi naizela mundu horretan, baimenik gabe ez. Eta ez dakit batzutan, adibidez, argazkiaren zuzendaritza beti ideia asko, kultura asko duela eta bere munduan sartzea komplikatu xamarra geratzen zait eta pixka beldurra ematen dit, ez? Erreferentziarik ez dazkat, nire kultura zinematografikoa txikia da eta orduan pixka beldurra ematen dit, baina beno, nire esaten duan bezala beldurrei aurre egin behar da eta aurrera bota egin behar da eta horrela ikasikoet. Bintzat lana estimatu dute kontseiluan eta sari nagusia ere eman dizute. Zer suposatzen duzu zuretzat? Boa, netzat ilusio kristona, benetan. Han egon ginen beste gauen eta ikusi nuen proiektu bat, bereziki zela bombero, ez dakit zein zen laburra, baina lasterketa hori da, bai. Eta kriston produkzio batekin eta esan nuen, bai, ja saria hortikon pasada eta ez dut irabaziko ez errez. Zeren kriston produkzioa zeukan eta joe, ba, saria irabaztean nietzako, joe, ez da gultza handi bat da, suposatzen du. Eta ilusioz beterikoa eta gainera Jon Garainok ematea saria izan zen handiena. Zeren ni txiko Almodóvar ez dakit izango nahi zen egunen batean, baina txiko Moriarty, mendikan esaten dut, mesedez nik izan nahi dut, txiko Moriarty. Izan nahi duzu, eh? Bai. Beren faktoreatik pasa. Eh? Egia esan azken bolagan eukitzen ari diren gauzak ari dira asmatzen eta... Bai. Eta eramaten. Lorturiko sariak, bultzatzen zaitu, etorkizunean proiektu agian potoloxeagoak jorratzera,
jauzitxo bat izan daiteke, arriskatuko zara, nola ikusten duzu zure burua? Ni beti aurrera, otako naiz. Nire burua ikusten dut, ba, jausten, beti bezala. Ni asomatzen naiz pixkat, prezipizera, eta botatzen naiz. Eta ez naiz proiektatzen altuegi, baizik eta nik nire burua botatzen dut aurrera, eta jausten. Hori da, gustatzen zaian, arriskoa. Ez gehiegi jauzi, agian sail ofizela iritsiko zarela. Kontuz, a ver. Kontuz, a ver egia den. Kontuz nolako jauzi hartzen duzun. Ikusi berri duzu semeak fin laburra, ikarazkoita egindakoa, berarekin ere hitz egin dugu, eta orain, kontseiluko idazkari nagusi ere hemen dugunez, Paoli Baborekin ere hitz egingo dugu lehiaketaz beraz. Aurtengo ekitaldia, laburra dirazita, maila, fin labur gehiago eskaini zen dituzten, sari guztiak banatu ere, zein balorazio egiten duzu? Bueno, hauke balorazio ona egiten dugu. Zen finean, hau dinamika orokor baten, zera, baten barruan kokatzen den proiektu bada, orban egia da, aurten film gehiago jaso dugu, kalitatea ere aurreko urteetak urteekin alderatuz kalitate hobia izan da, eta bueno, lehen aldiz sari guztiak eman ditugu, orain arte alakorik ez dalako gertatu. Eta gero, bueno, egunean bertan arun batean, ba, aretoa beteta, jendea kanpoan, orduan, bueno, hauke balorazio positiboa egiten dugu, ba, aurten godizioa. Bai, egia esan zalantzari gabe, maila igotzen duen enean, seinale ona da euskarazko zinemak bidea egiten jarraitzen duelako. Euskara eta zinemaldia oso ohiko galdera azken urteetan, nola ikusten duzu gure hizkuntzaren presentzia zinemaldian? Bueno, badira elementu positiboak, bueno, jakinda gure hizkuntza zein egortan dago eta bar, bueno, ba iruditzen zai bai iaz Loreak filmarekin, aurten Amama filmarekin, bueno, baia lehenengo divisioan ere jokatzen duela euskarazko zinemak, eta iruditzen zait, aurrekoan ere ekitaldian ala aitortu nion zera, ez? Jon Garaino hori, ez? Azken fean hor ere, bueno, zuzendari horiek autu bat egin dute, hori jokatzen dugu euskaraz bizitzeko autuan, ba, jakin dakigulako, bagian beste hizkuntza handi batean eginda, bagian horrek oihartzun handiagoa izango du, ba, bueno, guretzat positiboa da, ba, zuzendariek alako autuak egitea. Eta gero zinema bera, bueno, zinemaldia bera, bueno, hor badago bagerak egiten duen neurketa, horregoan egointzen, atzo egointzen gainetik begiratzen datu bat, eta oker espanago aurten apura berriro jeitsi da, euskararen presentzia zinemaldian, ez? Aurreko urteetan gorantzko joera izan du, eta hori, oso gainetik irakurri dituen datuak, baina dezima batzuetan edo jeitsi egin da aurten zera euskararen presentzia. Orduan, bueno, pues, horrela iruditzen zaigu progresiboki obatka lukela euskararen presentzia, ba, alako foro batean. Zinemaldiak tartea eskaintzen dio euskarazko zinemari, eta erakundeek akaso gehiago lagundu dezakete euskarazko zinema posible egiteko? Bueno, nik uste dut, bai, ezta, azkenean, bueno, ba, badakigu batetik zenbat kontsumitzaile daukagu, azken finean kontsumitzaile dira euskaraz dakiten herritarrak, eta duan, bueno, pues, hor benetan inbertsioak, guztuz inbertsioak egin behar, inbertsioak egin behar dira euskarazko zinema gintza, ba, badakigulako hori da, literaturaekin, kulturaekin hor bat gertatzen dena. Bueno, ba, zu badakizu, dakasun ikuslegoa edo kontuan hartuta, ba, hor diru gehiago beharko duzula, ba, beste hizkuntza handi baten egiten baduzu, baino, ze hor aukera gehiago izango duzu, ba, filma zabaltzeko, edatzeko, eta bar, orduan, iruditzen zaigu, ba, euskarazko kultur gintzan, benetan inbertsioak egin behar dira. Gero hor lau lertu behar da, inbertsioak egiten da dikarela. Aurreko saioan, Barbara Goenaga aktoreak azpimarratu zigun, berak, zinema ezagutzen du, bidaiatu du, bestelako zinemak ezagutu ditu, hizkuntzak bezalaxe, eta ohitura dugula, hemen, euskara oinarri bat bezala ezartzeko, eta euskal zinema ere modu batean zehazteko. Zure ustez, euskara eta gure hizkuntza normaltzat hartzen dugunean zinema egiterako orduan gaindituko dugu beti ere horrelako galderekin ibiltzea? Bai, zalantzari gabe. Ikusi dut oinarrian hori dagoela, alegia gure hizkuntza ez dagoela normalizatua. Orduan, bueno, pues horrek erabaki batzuk hartzea eramaten zaitu. Eta lehen esan dakoa, sustapena egin behar baduzu, ba, euskal zinema barek euskarazko zinema sustatzen duzu. Alegia, nik uste dut, bueno, ba, egoera normalizatu batean, bueno, pues orduan ikusi aldugu beste hizkuntza hegemonikoetan nola kudeatzen den hizkuntzen afera, pues bestelako zinemaldietan. Gurean, bueno, pues Donostia Euskal Herrian kokatzen da, eta beraz, ba, hor beste neurri batzuk hartu behar dira. Nahiko nukenik, ba, Donostiako zinemaldia izatea, Kan, edo Valladolid, edo ez dakiz zinemaldiaren modukoa jaunez gero, bueno, pues, errealitatea dalako Euskal Herrian euskaraz bizi daitekela, eta orduan beste hizkuntzekin lehia naturalean egon badalak euskara. Bukatzeko, Paul, beste galdera bat, lehiaketarekin zer ikusia duena. Euskaraz bizi nahi dut leloaren baitan kokatzen da lehiaketa,
eta euskara bera izan behar du oinarri eta baldintza film labur hori egin ahal izateko. Pentsatu duzue baldintza hori zertxobait irekitzea eta euskara bera oinarri bezala hartuta bestelako gai batzuk jorratu ahal izatea film labur horietan? Ez. Ez, bueno, nik uste dut hortarako badaudela aukerak, ez da, euskarazko zinema, hor badira hainbat lehiaketa Euskal Herrian, euskarazko zinema sustatzeko, gure kasuan hori, bueno, hori kokatzatuko euskaraz bizi nahi dut dinamika horren barruan, ez da, horan guk eskegin nahi dugu beste plaza bat, euskaraz bizitzeko nahi hori, bueno, ba, hizkuntza sinematografikoaren bidez adierazial izateko. Askotan gertatu zaigu, film batzuk sartu direla, baina bai, euskarazkoak bai, kalitate honekoak bai, baina euskaraz bizitzeko nahi hori hori ditzegu modu askotan adieraz daitekela, ez da, bueno, eta irabazleen zera filma ere, ba, bueno, iruditzen zitzegun oso modu berritzailean asaltzen zure euskaraz bizitzeko nahi hori, ez da, baina ez printzipioz gure gaia nahiko zehatza da eta sumado horrela jarraitzeko. Bukatzeko, aldera bana egingo dizuet, asteko zurekin, kontxoiorekin ibili bat zabiltzate hemen zinemaldian, baina aukera duzu zinemara joateko pintza zerbait ikustea, akaso amama? Ba, oingo zez, nahiko nuke, ikusiko eta aztea nola antolatzen dudan, baina gutxienez amama, ba, ikusi nahiko nuke, gainera orain premier dela, ba, orain ikusita gero, saiatuko naz beste zeo zer ikuste, baina, bueno, hori antolatu beharra, badak ezo. Iker, zuri galetuta, gero, aktorea, zinema gilea, baina zinema zalea ere, eta zinemaldia nola bizi duzu zeukera izan magituzu bestelako filmak ikusteko? Ba, guztiz, ni horretak gotartzen naiz urtero hemen, filmez guztintzeko eta alduan guztiak ikusteko. Badago baten badagoneko ikusi duzuna eta gomendatuko zenukena? Uf, amama, baina atzo ikusi nuen eta barrutikan gelitu nintzen oso ikututa, orduan ez dakit, inkututa baita ere ez dakit zer esango nukeen filmari buruz. Horrein dikan prozesatu egin behar dut nire barnean. Eta badago beste filmerik edo ikustekotan zaudena eta bereziki gogo berezia dezuna? Jo, ba, Berlinekoa, hau nola haitzen da, un otoño sin Berlin amorratzen gustoko ikusiko nuke. Hilari izan egre gaina gurekin izan dugu dela gutxi eta... Bai. Kuriositate asko daukat Irene Eskolarren lana ikusteko ja zineman, eta asko interesatzen zaita, ber. Sail ofizialeko filme gehiago ikusteko aukera izango duzu, edo amama zain? Bai, denak. Denak. Industria klub hemen dago, hemen dikan, dena ikusiko dut. Eta zuk uste duzu amamak aukeraren bat izan zakela sariren bat irabazteko? Izan liteke. Bai, Bai, izan liteke. Loreak filmaz hori pentsatzen genuen, eta azkenean... Azkenean ez, ja, Magical Girl baita ere, jo, ia zizan zen urte oso potentea. Zaila orduan. Eta urten ere zaila izan daiteke? Izan daiteke. Atzo ikusunen frantxez bat izugarri gustatuko zitzaidana. Hogeita bat egun patirekin. Hori da. Oso ondo zegoen. Asko gustatu zitzaidan. Bueno. Kusiko... Bezala zinema kontu desente izango dituzte ikusgai... bai zuek alkueran eta baita gure ikusentzulek. Baiker eta Paul, mil esker. Mil esker. Gurekin izateagatik eta zuekin batera agurtuko dugu gure gaurko saioa, zeren